orain dela urte batzuk, 16ean edo agurainen egin genuen kongreso bat, zuzenbide Pirinierraren gaiarekin, ez? Urtetan gai hori jorratu dugu, ezagutu dugu eta beti ikusi dugu materialik ez zegoela. Hor dago, badakigu hor dagoela, foruak eta bar, baina foruak bai estudiatuta, instituzioak bai, baina zuzenbide Pirinierra horren atzean egon da, sekulan izan da ikerketarako gaia edo materialik ez zegoen, eta dokumentazio aldetik eta hori, eta orduan pensatu genuen, goazen materiala biltzea eta horrekin nolabaiteko korpusa egingo dugu. Eta horregatik egin genuen aguraingo kongresua. Han bildu genuen historia alorrean, zuzenbide alorrean eta bar, eta ohituretan eta herriko, azken finean Euskal Herriko informazioa biltzen, guzti hori bildu eta ikusi genuen, hor bazegoela materiala eta bildu genuen liburu baten. Hori izan zen, zuzenbide Pirinierraren ezagutza. Gaur egun material hori publikatuta dago, eta oso interesantea da. Hori izan zen lehendabiziko pausua. Pentsatu dugu, ez da nahiko eta hor badago jorratzeko, tesi doktoralak eta bar. Baina gure ikuspuntotik pentsatu dugu badagola beste bide bat. Eta da jarraipena emateko, ez? Eta da, hor dago, historian hori izan dugu, herri bezala hori izan gea, baina etorkizunerako balio digu. Zertarako daukagun materia hori. Existitzen da oraindik, hor badago ondare bat, eta etorkizunerako erabiltzeko asmotan edo, baliogarria dan, ez? Eta horregatik izan dugu bigarren saio hau, ez? Hau da, bigarren edizioa atal hortan. Gogoeta bat egin nahi dugu, ja ez zuzenbide alorrean, hasieran bezala materia hori biltzeko, baizik eta gogoeta moduan, goazen hori aztertzea, jakiteko, ikusteko, zer dagon, ze punturaino oraindik eskuragarri dan, gure kulturan oraindik hor dagon, eta gero, etorkizunerako, ze aukerak ematen dugu, ondare hori baliogarri dan, hori izango da gogoeta. Hipotesi gisa, horrela planteatzen dugu, pentsatzen dugu baliogarria dela, ez? Eta gure historian ikusi dugu, momento batzutan, matxinadak egiteko, autoorganizaziorako kriston gaitasuna. Krisi garaietan, ekonomia alorrean, kooperatibak hortik atera dira. Eta bar, ez? Badaudela adibide batzuk, pistak ematen dizkigutela, ez? Eta, hori da jorratu nahi duguna, ezagutu gaia, baina ez bakarrik ja zuzenbide alorrean, baizik eta orokorrean, herri bezala, gure kulturean, gure tresna bezala, eta ikusi, ze aukerak edo ze bide ematen dituen. Hori izango zen gutxi gora bera asmoa. Horretarako, nola planteatuko dugun kongresoa? Lehendabiziko planoan jarri zer dan zuzenbide Pirinierra, horretarako jarriko ditugu bi aditu, bat historia alorrean eta bestea juridiko alorrean, eta bereiek azal dezatela, baina modu kolokial baten, denok ulertzeko moduan, zer den benetan zuzenbide Pirinierra. Historian ze izan den, ze figurak izan ditun, ze instituzio izan ditun, ze formak, eta beste baita ere, zuzenbide aldetik, ze garapena, ze printzipioak, eta bar. Baina hori izango da, sarrera. Hortik aurrera, bigarren partea, parte nagusia, ze bakarrik sarrera izango zen hori, beste izango zen atalez atal ikustea gure kultura politikoan zuzenbide Pirinierra nun dagoen. Eta guk ikusten dugu, adibidez ikastoletan, zuzenbide Pirinierraren oinarri batzuk hor daudela, ez? Gure hezkuntza propioa garatzeko bidea hor egon dela, ez? Baina baita ere ekonomia alorrean ikusi dugu, hor badago tradizio bat, eta da auzona, hori figura instituzionalizatua dago, ez? Eta guk ikusten dugu hori ere kooperatibetan, hor nolabaiteko auzolana ere hor garatu dela. Beste ezaugarri batzukin, ez? Hori izango zen beste bide bat, ekonomia alorrean, hezkuntza alorrean, euskara alorrean baita ere. Baina baita ere movimiento sozialetan ere askotan ikusi ditugu olako printzipioak eta olako joerak, ez? Guazen banan-banan, hori ez, gaztetxeak, intsumisioa eta bar, ze puntoraino
hor dagon ondare hori, kultura hori, eta ze bide eman dezaketen. Hoi izango zen gutxi gora bera kongresuaren planteamendu. Gogo eta irikia.